Mira! Hemen bai dago gorripillo. Venga, guazen markotza gorriz. Errepikatzen du. Maritoa. Nuriak errepikatzen du esaten diozu guztia. Hola eta bera, hola. Hola, bai. Nere ama eta bere bikotea bis batetara etorri zirela, eta horra abisatu zidatela ja nola zegoen nere alaba. Inoiz ahaztuko ez duen bisita bati buruzari daizketan Sara Majarenas preso ohia. Une hartan kontatu baitzioten bere 2 urteko alaba, koma egoeran zegoela, haren aita aurra hiltzen saiatu ostean. Laster, egun gutxi batzuk barru, beteko dira 2 urte zure bikote ohia zure alaba hiltzen saiatu zela. Uste duzu, gainditu duzuela gertatutakoa? Ez. Oraindik daukator orain bertan gertatu izan balitz bezala. Kontatuko diguzu, duela 2 urte zer eta nola gertatu zen? Zen garai bat nila beldurrez bizi nintzela, berarekiko konturatu nintzen botere harreman baten barruan nengoela, eta ja hasi nintzen gauza zantzu batzuk hartzen, ez nintzela fiatzen eta ez nuela umea berarekin utzi nahi. Gauza bera zela aita eta orduan behartuta nengola umea berarekin ere ustera. Orduan, asteburu batean, urtarrileko asteburu batean, nire alaba Izar berarekin joan zen, ni larun batean gaueko 8 aldera telefonoz egin nien eta deia oso arraroa izan zen, baina ez dakit oso ondo deskribatzen nola, baina intuizioak edo ez dakit, ama senak edo esaten zian zerbait etzi joala ondo, ja lehenagotik ere beldur horrekin bizi nintzelako, ez? Eta, urrengo goizean orduan oso arduratuta, ziegatik jaitsi eta lehenengo gauza egin nuena da telefonoz deitu, eta hor telefonoan nengoela, hasi zen, astakeri pila bat esaten, ez nuela berriro bera ikusiko, ez nuela berriro umea ikusiko, dana nire kulpa zela, ez dakitzen, ni saiatu nintzen bera baretzen, ez nolako ulertzen zebertatzen ari zen, eta hor, nire alabaren oihu, terrible bat entzun nuen. Zer bajan dituzu? Eta ni ez nekien ze gertatzen ari zen, baina momentu horretan labankadak ematen ari zen nire alabari. Ni konturatu nintzen zerbait larria gertatzen ari zela, baina ez ze tamainako larritasunarekin. Eta, hori zen nire azken deia, 8 dei genituen kartzelan nengoenean, 5 minutukoak, eta hori zen nire azken deia. Eta dei guztiak entzun egiten dizkigutene, segurtasun sailak edo, aldi honetan zorionez ere entzuten ari ziren, funtzionarioei alarma tokea edo emanien esaten zerbait larria uste nola gertatu zela nire alabarekin, eta bere ala sinistu zidaten, hori beti eskertuko dudan zerbait izan da. Eta, tarte horretan, beraia bere burua aurkezten ari zen polizia lokalean, esanez, bere alaba hil egin zuela, berak hil egin zuela uste zuelako. Ondorengo orduak zuretzako nolakoak izan ziren? Ni ez nintzen jabe gertatzen ari zena, okerrena nire familiak pasa zuen, nire aita eta nire amak eta nire lagun guztiek. Zeni ez nintzen enteratu, berandu gora arte guzti hau goizeko 10etan gertatu zen, eta ordu biak arte etziaten abisatu. Azkenean, funtzionaria batek abisua eman zian, baina santzian zauritua zegoela, Izar, ni ez nekien ze larritasun maila zegoen. Goza dakagu, Ez duzu amaiketakoa jan? Bai, baina gutxi. Zer jan duzu? Kakaueteak ez. Kakaueteak ez? Bat. Hori da, preso egotea. Momentu hori izan da preso. Sentutu nahi zen gara, momenturik, hori, ezin nuen ezer egin, ez nituen deiak, ezin nintzen komunikatu, inkomunikazioa, ez? Inkomunikazioa, impotentzia, eta ezin ezer egin, ni bakarrik eskatzen un mesedez, eraman nire alabaren gana, eta ni badakit hor
zegola jendea humanoki presegola, ez? Bai funtzionariak, bai Picasseneko kartzela osoa bolkatu zen gai honi buruz, umea ezagutzen zuten, umea han bizi zen. Eta 72 ordu horietan, zu kartzelan zeunden, 72 ordu horietan zer pentsatzen zenuen, zer pasatzen da burutik, bereziki bertan ez zaudenean eta bakarrik zeudenean. Ez nintzen permititu ere egin zerbait pentsatzea, ni hor ez nuen zama bat izan nahi inorentzako momentu horretan, hor lehentasuna izar zen, izar bizirik atera bartzuen bai ala bai, ni nahi nuen kaleko jende guztia, nire gurasoak eta lagunak, izarren ondoan egotea eta energia guztia berari heleraztea, bera bizirik ateratzeko eta hor zentratu nintzen. Ni eramaten nuen bere argazki bat hemen, denbora guztian, berari energia bidaltzeko eta bizirik ateratzeko